Mari Jainkosak Euskal Herriko mendiak maite ditu bizitoki gisa. Aukeratzen duen gailur bakoitzean, 7 urtez bizi da. Eta dagoen tokitik lekutzea erabakitzen duenean, zerutik mugitzen da. Batzutan, suzko igitai baten antza hartzen du. Eta bertze batzuetan aldiz, euri, kaskabar, edo elur itxura. Marik ederki ezagutzen ditu zeruak. Eguzkia, ilargia, izarrak. Baita eguraldiari dagozkion afera guztiak ere. Aspaldiko partez, Mari bazkadera itzuli da oporretara. Milaka abentura bizitzeko intentzioarekin. Bidelagun bereziak izanen ditu egun hoietan. Eta denon artean, galdutako eguzkiloren baten bila abiatuko dira. Norena da eguzkilorea? Non dago eguzkilorea? Erantzuna datorren udazkenean izanen duzue, Iruñeko planetarioko saio berrian.